Bueno, kaixo guztiei, jakingo duzue, martxoan lasaiek antolatuta eta nirekin proiektu oso polit bat hasi gendula, ez? Gurasoentzat hitzaldi batzuekin hasi ginen, martxoan hasieran, elikadura osasuntsuago bat eta jasangarriago baten bila, ez? Ikusten zelan lotuta dagoen, ez? Jasangarritasuna eta osasuna, zelan osasuna ez da ezer inguruaren osasunarekin lotuta ez baldin badago, eta ze garrantzitsua da gure seme alaben elikadurari bueltatxo bat egotea, ez? Egin genuen hitzaldiak eta gero asmoa zen jarraitzia eta jartxo batzuk egiten umiekin gosari, merienda eta amarretakorako errezeta osasuntsu eta errez batzuk egiteko ideiakin, ez? Gosari, amarretako eta merienda direlako gauza ez osasuntsu gehien jaten diren momentu horiek. Eta askotan ez daukagulako aukerarik, edo ez daukagulako ideiarik zelan horiek saiesteko zer beste aukera auki, ez? Eta, lasaiekin batera, erabaki dugu, egoera berezi honek oparitu digun zeo zer baldin badago da gure seme alabekin egoteko denbora gehiago, ez? Eta denbora hori etxean gaudenez, aprobetxatzea egin behar genituen errezeta horiek lasaien, orain hemen egitea, bideo txiki batzuk grabatzea eta etxean egin ahal izateko errezeta gozo, osasuntsu eta, batzuk prestatzen dira, ez? Ni oso pozik nago, ia gustatzen jatzuen, gaieta, txokolate txik gaieta batzuk hasiko gara, oso errezak eta ikaragarri gozoak dira, osasuntsuak. Eta, jugo gara hor errezeta batzuk itzen eta zuei bideo bezala bidaltzen. Bidaliko ditugu baita PDF-ian errezetak, eta, kontaktua egon algara eta behar duzuen erako, ni hemen egon alai zuen erantzunak, eta aldoten neurrixan, nik aldoten neurrixan laguntzen. Espero gustoko izatea, nik pospozik nago, gustot politxe izango dela, eta, zinitxuan ikusten gara lehenko errezetakin. Patxo bat, ondo segi.